Kaixo, zer moduz? Gu hemen earki, konpaini honen sukaldatzeko prest. Kaixo Iker, zer moduz? Ba, earki, hemen beti ondo. Prepauta sukaldatzeko, bueno, zubia, zenbat platerin dituzu gaur? Ba, gaur mordoska, jatetxetik tortzen gaunea eta mordoska ateitzen ditu, osea. Hoxe, jarraituko dugu berdinen. Ba, eta gero txaioko eta edoko guztu. Berriz, oida, hoxe izatea. Hola izatea, osea. Ze karri deu, gaur? Bueno, gaur inbar dugu, entxalada epel bat, nahetelako pixka jendek baita, eukitzen duen duda hori de nola hain epela benetan, no? Ez izatea letxuga alde batetio eta gero beroa gainetik jartzea, baizik eta epela nola letxuga epeldu gehiegi zeatu gabe, guztiotu gabe edo bigundu gabe. Orduan, trukotxo hori nahiko nuke erakutsi, gure ikuslei, eta orduan oso seitxun prestatuko dugun entxalada izango da, naiz eta trukotxo bat egon nun penkak egosita ekarri duten. Egosita, bale. Azelga penkak. Letxua, penkak. Penkak, txipiroia, tipole gorrie, eta gero batzuri zebollino pixka bat eta pimentoia gero pixka dekoratzeko. Eta salda edo... Bueno, hau da vinagrea eta oliokin bai, ozpina, bai? Oso, nondik astea? Lane jarriko dugu, Banekin tokatuko zen. Karo, hombre, ni joia honea tortzen dut, kutsilloa eta... Zera izuitzea, timula honekin? Ba, karratu txikitan. Brunuaz edo nola esaten dizue, ja... Oizan Bruno, Brunoa, ez? Batzen nahi Julian Angelitu nintzen. Julian Angelitu zinean. Bueno, hori mardeuna da, importantea da, pausu hau dala, olio gehiegi gabe, pixka gero jungo esplikatzen zehati, baina olio gehiegi gabe, egingo duna da, batzuri simple, tipola pixka bat potxatuta. Ez dago zertan izan barri bigune, hola, kriston bigune, zati, askotan daukeo kontzeptue, ensaladan tipola erabiltzen dugu gordinik, bai? Eta en cambio botatzen dugunen, tipola egindakoa, izan behar dauke, ja kriston potxatue, eta ez dago zertan. Orduan inbar duna da... Krujiente hori mantentzeko. Hori da, ez da egongo gordinik, baina ez da nahi ez da egotea ja kriston karamelizatu edo kriston eine. Orduan, simplemente eukiko dituguna da, 3 minutu. Eta olio gehiagi ez, da, hemengo zartagiko hau bota behar duna dako, behotzeko letxugari. Horrek emango dio epeltasune. Eta orduan, egongo gani mazan, olio gehiagi, olio horrek, bero horrek egiten dio, letxuga eroi dadin. Orduan, bai, osagaia botako dio beroa, baina olioa ez da gehiagi egongo hemen. Naiz da guain, eman asko dala guain tipola botatzen diunen da, ba dena xurgatu jendo, txupatu jendo. Abertzen badaukizu, nahikoa. Horrekin nahiko. Eta nahiko txikituta? Bai. Eske ez da komeni gehiagi txikitzea. Ze bestela galdu iten da letxugan artean. Orduan, hobe da tamaina honan. Bai, seguro dala familiarren bat, ez zaigula tipola gustatzen da, baten etxen, ba Ikerrek esan zon da inoak, dena, orduan honi, gazpitxea bota jezu, eta esate izu, eta bingo dugu, zugola bizi baten, pare bat minutu, salteatu. Bitarten, jarriko dugu zartaile txipiroiena. Eta hau horri bat duna da... Olioa bota babe. Jo, ikasi zen duen, Que bueno. Erabiltzal duzu. Bai. Bueno, hau behotu, gehien bat txipiroiakin. Txipiroi dauke, zer dauke asko txipiroiak? Ura. Hori da, jo. Nota. Izaskun, zure alabak nota, gorgo nota. Hombre, claro. Orduan, ingo duna da, behotu. Horrek ingo duna da, txipiroiak jartzen duen zartagin, berotasun horrek ez di utziko dauken ure soltatzen. Kambio olio jarri ezkio aurretik, gertatzen da, bisualki jaz pentsatzen du beroa daula eta bota eta betikoa. Dena iken da, potx. Orduan, hau behotzen jarri, ezer gabe. Bueno, ikusten duzu. Bai, nahiko? Ez ikusten duzu nola daiko nau, zubixin. Eta hau, nola... Bai. Garbitu dituzu edo arrandegikoa esan duzu? Ez, ni garbitzen ditut eta, bueno, jak esan duzun, txipiroia garbitzen ditugunen... Aleta biek entzaitu. Hori nahi non pixka bea. Ikusten duzu aleta mengok, jende asko egiten ditu kendu. Kamara erakutsiko jo. Bai, bea. Hemengo aleta hauek, jende asko egiten ditu kendu. Baina, importantea, garbitzekon egin bar da. Barrua sartu, garbitzu, eta berriz ere atea. Eta azal hori, more hori, kentzen diozunen, ez zaizuk kentzen aleta hori? Ez. Ez, hola kentzen dut, ez da kentzen. Listo? Baina, ezin da nahi da barrun utzi aleta. Zeri, plantxa nahi balin baditxugu egin, barrun utzi ezkio aleta zer gertatzen da? Karo, ez da ondo iken. Orduan, nahi balin badeu aletak erabili, hau pixka gatxiko deu, eiken deu kanpon utzi, baina holaxe.
barrua sartu, eta Vale. berriz Du ere, lehenengo barrukoak entzai duzu, buelta Hori da. batezu, eta berriz Eta ere ja? buelta eta garritu. oain jartzen ditugu, esan bezala, inungo olio gabe, eta etxen seguro esaten da baina, hoi, pegatu egin behar da. Baina nola dikozte hori, ba ez da pegatzen, badakizu ez da pegatzen. Honi Gatza. hor botako du gazpitxin bat, hori da, Lando. hori arki. Eta guain, txorrotara txiki bat. Guztizu ze txiki bota Super duten. gutxi bota jo, Oso gutxi, importantea da oso gutxi botatzea. Ala kostraiteko. Eta penka hauek, gutxi gara, hola, eskat, ekilibratu, Hoi trampa indezakeu eta boteko kozi? Baita, bai, trampa osasuntxuke badar, esan dizut, azken filen kontserba bat kaliadezko balima da. Eska azkenen ensalada batik hasi behar batzu. Hori da, Penka bai. garbitzen, megozten, eta batzuzun zola. Bai, edo zanori, poteko zanori batzu, baita. osea, edotzin gauza ere aurreatu dezakegu. Hombre, honen zaporea, Bai. ba zaporea da, Bueno, ikusten duzu hemen, nola doratzen da. Eta guatu, txipiroiak edo gutxi deituzu edo asko inberdu. Bai, bestela zertan zaio Gogortu iten da. gogortu jen da. Azken finean hemen, minutu bat alde bakoitzetik eukitzekin nahiko. Bestela ja pasatzen bada, pasatu pilo jen da. Orduan egin behar dana da, ba, ja saltxan jarri edo tipolakin goxauta edo, Oan beste, gaza pixia bota, hori da. Eta hori, moztu behar dezuna da, batzuri batekin nahiko izango ditzeke. Pusketa txiki batzutan. Eta nik pixka bat, lehenago esplikatu detena, beira. Ikusten duzu nola da hon, Bai. oso olio gutxikin, bai? Hau egin behar detena da, bota, bol onta. Hau galduko dugu. Ai, hemen. Oso ondo. Bai, Hemen, guain, epeltzen nahi da. Ba, ezin dizu behiatu bestela Lasai. Gutxuta gare moztea eta behiratzea. Hori da, bai, nik Hemen ez epeltzen nahi da, hau ja, txipiroiak kenduko dio lasai asko. Epeltzen nahi da, baino ez da letxuga zehatzen, bera eroitzen. Ez daudelako olio askoi, hor dago sekretue. Orduan botako diotena da. Eta baita ere, menioa ikusten dezuen bezala, hain aizitzen, inungo sardezka ezer sartu gabe. Alik eta letxuga gutxina mareatzeko. Noa bota behar dut patxuria. Honea berta, zeraia. Bain botako duna da vinagre pixka bat. Hemen berdine. Zenek izango, jo, esuz. Ze, holaxe, Lehenengo nasketa holaxe egiten du. Hori inbar nun? Bai, harki. Bueno, zu rematatu. Hori da, goita. Ikusten dut ze pink hartzen duen. Bai. Txipiroiak. Eta mi, olio, joan jabai. Bote dikezu, zorretara, eska. Eta esaten dizun bezala, hau Vale, horra, mugimendu horrekin mugimendu dena honekin, nahastu. egiten duna da nahastu, Eta temperatura hartzen. eta temperatura hartzen du, hemen eukidun zartaikara, baino, olio askoi gabe. Vale. Eta guain hemen, jartzen duna da. Platertxo bat, egingo dugu pixka bat platera dekoratu eta baita ere usaimena etxatu ingo dugu. Zati guain botako itxugun osai guzti gorrea. Zera usaimena altxatu. Usaimena, Gurea edo? usaimena platerana jan behar degunen, Ai. azkenen hemen pimento jonek ahumatu toke hori dauke. Orduan hemen jartzen ditugunen osagaiek eta zerai beroa gehitzen diunen, ahumatu horren usaia ere hilo egiten da. Ba, ontzak asko egiten. Bai, orduan, hartuko jugu, holaxe, guan ja, Harriko dagoela erdin. Ze pinti hartzen du nola, Eta hola, letxuga eta egiten da, epelduen ikusten duzu, mantendu dela erori gabe, Bai, oira, ez da biguntzen. Ez da biguntzen, Ue. Bueno, hola. Nada. Así. Guain. Txipiroiak harriko ju, bere batzuri txiki horrekin, buelta oson. Zen salada goxua. Bai, erresa, azkenen nahi no pixka bat bisualki ikusteko, salada poliki bat iteko aukera ematen digu honek, bai? Batzuri pixka bat zapore guztie hartzeko.
Eta bai nahi donak olio pixka bat bota, guain botatzeko aukerare badago. Bai, hola bide. Pixka gixo busti nahi donak. Vale. Eta ez aurretik. Nena esan duen bezala, letxuga krujinte horrekin mantentzeko. Eta hola daukuna da, entxalada epel bat, benetan epela ez bakarrik izenez, askotan egotzen da entxalada frigorifikotik gotzotza eta gero gainetik txipero bero bat. Horrela izango litzeke, gure lehenengo platera. Zatek jauko, zen salada preparatu dugu Ikerrek. Hoxe lehenengo platera besteik ez ba, oaintxe, bigarrenarekin gatoz. Hementxegean gaurko bigarren aukerarekin, Ikerrek ekarritako bigarren errezeta eta piperrotek dira, ezta? Hoxe, pixkat ekilibratzeko, entxalada baten ondoren, izan barren zerbait oso proteina askokoa, pipar batzuk, oain diela garaien gare, piparra errea da, ez da poteko piparra, baizik eta pipar freskoa da. Zegoixo. Oain dio da zalare hemen dute. Zeu saia erretzen nahi dianen, da odosa eta bako herrita jutezeanen, da sartzezea herrin da, usaia. Gozada bada, eta gero zuhitzen ehastentzianen baita, ahumatu hori eta gozada bada. Eta himar ditugu, rellenatu beste sasoienko produktu batekin. Orduan, bi produktu hauekin diela ontxok. Bi produktu hauekin behar dugu betiko plater bat, baina baita badago jendea sukalden hasi berri edana eta ez dakila nola bexamel batein, nola... Orduan, behar dugu bai. Honen zeltasuna izango da bexamel laitea. Bai, egin behar duguna da pixka bat errestu. Zati, askotan iken duguna da bexamel bat bakarrik eta gero nahaztu ontxokin da. Gaur egin behar duguna da ontxoi behai, bexamela egin. Hala baita jendek ez eukitzeko, eske bexamela egin barra dau, ez dena egin barra dau zartagi baten. Eta hola, bexamela horrek bai hartuko itun zaporek handigok izango die. Bai, karo. Ja dena nahaztuta eta gero ez da komeni hauek oso kantidade handikin egiten deunen. Baina danen hola pipartxo batzu betetzeko oso aproposa da, zati gaina zartagi bat bakarrik zikintzen du. Eta betiko, eske zartagi baten ontxoa egin, beste baten kazuelan bexamela egin, ez dago eskusaik. Dena zartagi baten. Ontxok zer die, urtengo? Bai, ontxo die fresko. Hori inditut konfitatu, dala suabe olio pixkatekin egosita jarri. Eta noa juntzea, jasotzea? Ba, konkretuki mendin dara hartuta. Bai, eta mendin, nun baiten, bazter baten. Hori, jatetzen dira, nungo dien mendiko gala. Baina, zuk jasoitzu ez? Ez, hok akein jarrebak. Juntzien otxagabia. Horrea, no baitea. Hauntza, mendi ez dagoa, mendi otxagabi. Hango mendin baten sartu eta ekarri zituen mordoska bat. Eta hemen, bai, bueno, badago, baina dago puntutan. Eta nik uste dut, aurten urtea aproposa izan daikela, bai. Ez du euria behar? Eurie behar du, baina ez bakarrik guain. Ezik eta aurretik, bai, orduan, bueno, dare faktore piloa dare, bai. Beti gare, bai, ebi egin dut, eta ingo di, ez da matematika. Ez da atzo ebi egin da gaur eta ebi. Ez da matematika. Eta gero gaina, nahi esan telebistan zeatik atatzen dien, gezurre da, zati horriko litzake besta batek eta beste histori bada, osea, hemen entenditu asko dago. Orduan, bexamela iteko badakigu denok ibiltzen dula parte bat grasoa, botatzen dula irine, eta gero botatzen dula esnea. Orduan, kasu honetan, nik hemen parte grasoik ez dago, zati ja ekarri ditut etxetik egin da. Orduan, parte graso hori, guain bota ingo genioke. Ez pentsa, olio gehiagik dala, zati azkenen hemen bexamela inbar dugu. Frantzin egongo bagina, gurina botako zuten olioa beharren, bexamelak eta iteko. Frantzin olioa, hola, kutsaitu bekarrik egiten duen. Proventzalen bai, nik ala nahi non, eta Frantzin egualden olio asko erabiltzen da. Baina leku bakarra da. Orduan hemen ingo duna da. Olioa, ontxo, irina, erresa kalkulatzen zenbat irintzeka, horren arabera ja dena ondotako zaitu. Bueno, bera, ikusiko duzu, eguain nik bota berdeten kantidade honetzako hemen honen ontxontzako, azkenin nahi duna da, bexamela ez da pilo bat egitea da, ligatu bat ematea. Orduan, koiladaka da eta erdi, gutxi gora era. Baina, irinak iten du loditzea gutxio dugu. Karo, hori da. Bai, esaten de kantidadea... Bai, irin asko bota ezkeo, gero bota barko genduke, esne gehiago, kusit nula tragatu dondoken olioa. Oli pixka gehiago botako diot. Bai, nahizta irina ja botata ukin bai, berdin da, bai. Era retifikatzeko aukera ematen du. Bai, esan ez dut irina bota ezkeo, claro, irin gehiago bota ezkeo. Gero berdezu, esne pilo bat. Eta azken egun nahi duna da, ontsu hau, men suelto daun guzti hau, oain, ligatzea. Esne osoa beti.
Bai, alba da osoa. Badakit badaula jendea, badaki euri ez digute guzten, bueno, ez parin bat zuzu duzten, Ez da mexamela. karo, beste esne bat, izan ditut, zea, grasa ikateko, edo erasnatatua, edo, hoire erabili daik, izan ditut, ez zea gaitu behar rezeta bat egin gabe ez nezulako osoa erabili. Baina, bueno, arazoik ez duten antzako, nik uste dut, Eta hemen imarduna da, bexamel bat, kontxo da guzti, Eta horrela ingo duna da, bueno, esate dizut, pereza duten horientzako edo bi zartain kara eta dena berdinean. Hola, xe. Eta guztin da tragatzen. Bai. Eta ja, azkeneko tanda izango da. Ez da komeni oso harine izatea. Betetzeko. Zari gero betetzeko behar do, pixkatu hain zure jetxiko du. Betetzeko behar do, bueno, kroketa masa bat izango aliz bezala. Ikusten duzu. Eta guain uki berdana da pixka bat, ja behin hartu denuen testura, gutxi gara testura hau izango litzekela. Behar do, bai, minutu pare bat, 3 minutu, pixka isore zehatzen du, admititzen du. Eta 2 minutu hauetan, ez da loditzen, ez da ez... Ez, bai, asko mantentzen du ja... loditzen lima da pixka botatzeare, aukera dukezu. Baina kontun hartu, ez dala komeni oso likidoitea, zati askotan, likido ginezkeo gero bete igual bai, baina behotzen deunen, dena egiten da. Orduan, gorputze behar du. Eta aukiko dugu gola, txatizut, irakin guru hontan, pare bat minutu. Eta ingo duguna da, ozten ipini eta gutxi gara, etxen denok, ordu pare bat, 3 bat ordu. Betetzeko komeni da, otzen egotea bexamela. Aurretik, aurreko egunekoare, ondo dau. Baina askotan frigorifikotik atea eta lodigi egoten da. Zain ez dute tempera goztu dalako. Orduan aproposena izaten da, egin da ordu pare bat, 3 bat ordua. Ordu nola xe, esan bezala, 2 minutu. Listo, oztu zaigu bexamela, manga hontan sartu duzu. Hori da, mokila mozten diu, baina mokila gabe bakarri da moztu. Plastikoa mozten diu, eta esan bezala, daunen pixka bat epela o pixka bat hotza, baina errexago moitzen da. Oso hotza da honen, ez da hola reginatzen. Ez kostatzen zaio ateatzea mangatik, orduan. Nahi guztantatea aurretik egitea, baina ez eukitzea aurreko unen egin da bestela, gero lan gehiago dauke reginatzeko garaien. Eta, mangakin oso errexa eken, baina bestela kutxarilla batekin, Kutxariakin baita, baina egi esan, garbigo, errexago, eta dena. Honek, ja behin ikusita nola eken dan, pereza asko kentzen do, gure burun, ostras, gero rellenoa egin, orduan ikusi zuen, rellenoa, tita baten. Ontxokin da neuzkean, baina ontxok eikiara ikustezu ez dela zertatatzen, eta txampiñeiak ine bali madeu, eta jota alda beste, euzin gauzakin. Kustioa da, formatu hau erabili behar da. Bexamel azkar bat, 2, 4, 6, 7 besta bat ingo dugu. Eta hemen? Hemen txerauna da saltxa, karo, mengo piparrak dare, ikusten duzu piparro dare, betetzeko mo. Karo, odare perfecto dare, hori da, batzuk goten die, pixka puska egin dienak, orduan, aragi salda pixka bat, gozten dut kazuela baten, aragi salda pixka bat jartzen dut kazuela baten, botatzen diot horrea pipar itxusi horik, eta gero nata pixka bat, eta gero hilatena bat itxu. Kolorea ematen diona, piparrak orduan. Hoko hain hemen jarriko txukun. Eta labea zen bat, fuerte jarri jo bero hartzeko, baina bai... fuerte mantendu, bai. Eta bateko izango du, nahi guztantatek gehiago, ja direkto saltxatan sartuta. Posible da. Hau hartu eta hemen sartu. Nahi guztantate asko, rebozatuta. Baita ere posible da. Baina metodo hau edo modu hau gutxigo ikusten den, nahi enkanbio hau asko guztantate. Dalako garbi eta gaina ez da denbora guztien hemen saltxan behotzen, baizik eta iken da pixka bat konfitatu bezala laben. Dena, piper hauek inda daude. Inda daude, baina inda daude, hori da, ez, baina hor gehiago irabazten dute saltxan bertan sartu beharren, baina... Zapore aldetik. Karo, zapore iken da pixka bat konfitatu, pixka bat karamelizatu, orduan. Hau sartuko dugutxo era 3 minutu, zu bizin, eta gero bakarri saltxeatzea. Bueno, hau azen da.
Oso ondo ba. Seitu matoz. Batita, 3 minututan egin zaizkigu piparrak laben, orain ateako ditugu, eta enplatatzea besterik ez. Bai, vamos, hau baino horrez eta Erresagoik. bai. Ikusten duzu, Bueno, lehena pixkat itzegin duguna, bai? Ikusten duzu hartzen dut, ja doratu, osea, pixkat egin egiten da, pixkat konfitatu egiten da. Eta honek bere grazia ematen dio, zaporea egiten dalako baita, intenso xago egiten dalako. Vale. Horren hartuko du herramienta. Azte platerak ekarrizki duzun gaur, ez? Bai, ondola. Bai. Gara, ingo dugu aldatu. Platerak esaten nun platerak, Ah, platera! Hauek bai, baina horta hortuta gare, baina platero Bai, platera politxek, bai. Gustan, azkeneko platera dira, eosi ditugunak, eta esan... Bai. Bai, oso... Hauek bai, baina hau beti olako gauza goxok ekartzizki duzu. Hala, hementxe, jarriko ditugula. Bai. Ikusten duzu, enplatatzeko garaien sentidu pixka eta manbertzaiola, gauzai, orduan, bueno, aurresagoa da dena moitxu, bai, ikusiko zu. Dena moitzen dugu. Bai, bai, bai. Hau beroa dauta. Hau laxe. Bai. Hau laxe. Guten ja. Hartzen, perejil pixate, edo berde pixka nahi balin badeu, edo dekorazio modun. Laxe hartzen ditugu denak. Eta bain, etzen zaguna da, pixka bat, bueno, guztitzea. Esan dugu saltza honekin. Dala bere zaporea, berriz ere askotan nik komentatzen dutena dela, gehitzea. Osea, ez da zerbait zaporea kendu egiten dio baizik eta, bere hauen dio intensogoa egiteko aukera ematen diguna. Bai, eta platerak sukaldean, esan dizun, platera materialak bere tokea ematen dio... Hortan, gaur egun hortan asko zaintzen da, ez da? Asko zaintzen da. Gauza berezi asko daude, eta leheno dena plater berdintxu, dena berdintxutan, bai. Baina, importantea da, platera oso politizatea. Baina importantea da, barrun dauna eharra izan barra dukela. Horro, bueno, espero dut, jendea guztua gehatzea gaurko bi platera hauekin. Nik argi hauket. Eta guain kamarak itzaltzen dienen. Baina hobena dator. Beti esate dut, baina hobena dator. Eskerrik asko, Iker, rentxalada epela, eta guain piperroetek inditugu gaur. Ja, zaintzeko gorputzi pixka zaintzeko. Eta, eskerrik asko, gurekin izateatik, hurrengo baten ere izango gea, eta zuek ere hurrengo baten ere fin-fin etorri mesedez. Honein.